Morin ginekologoa, bere emaztea eta bederatzi kolaboratzaile aske utzi dituen epaiak dio, haurdunaldiak emakumeek eskatuta eten zirela eta haien baimenarekin. Adingabekoen kasuan, euren tutore legalek sinatuta. Auzitegiak gaineratu du, ezin izan dela frogatu agirien faltsutasuna. Hau da, haurdunaldiak legez baimenduta dagoen epetik kanpo eteten zirela. Morin medikua pozik azaldu da absoluzioarengatik. Yo siempre he pensado que mi tratamiento con las mujeres ha sido muy respetuoso, dentro de la legalidad en todo momento. Cristian Elkartea herri akusazio gisa azaldu zen eta orain helegitea aurkeztuko du. Josep Miro presidenteak epaia onartezina eta ideologikoa dela esan digu. Con esta sentencia no hay forma humana de que se pueda producir un aborto ilegal. Auzia 2007an argitara eman zuen Danimarkako telebista batek. Legez kanpoko 89 abortu egitea leporatu zioten Morin medikuari eta Bartzelonan zituen 3 klinikak itxi zituzten.